Historian zehar, jokatu dira 6 euskal pentatloi. Datu gehiago. Datuak, irabazaren datuak. 82an, Harria bigarrenak irabazi zuen. 83 eta 84an, 2 urtetan segidan, Jose Mari Olasagaztik. 85an, Angel Arrospidek. 5 urte beranduago, 90an, Olasagaztik irabazi zuen berriro. Eta orain, 2018an, 28 urte geroago, txapeldun handia da. Xabi Azaldua! Erdiak irabazi ditu Olasagaztik. 6-3. Eta marka ere berak dauka jarria, 27 minutuan. Bai. Esan beharra da, urte horietan danetan, lan danak diferentek izan ziala. Lehenengo urten, ezagit, izango zen, nola lehenengo urtea zen, da duda euko zuen, 20 altxaldi eman zitzaizkion bolari. 25 beharrean. 25 beharrean, eta usteet egurrak ziela 6 kanardiko ziela. Eta urtero diferentea izan zen. Alegia, finkatu gabe egonda, 6 edizio hauetan. Azkeneko urten, Olasagaztik azkeneko irabazizuna, 80-an, egindako lana aukeratu dugu guk. Hori bera egin duzu. Eta orduan egin zuen Olasagaztik 27 minutuko marka. Uste azkeneko zala, bai. Beraz, Olasagaztik pentatloian krak bat izango da. Nik uste ez pentatloian bakarrik, Olasagazti izan da Euskal Herrik emandon kirolari haundienetako bat. Eta ikusi besteik ez da ondio ze planta dauken, eta marka hori ikaragarria da. Eta nik ez dut uste inor gertuak utuko da nik. Zer moduzko harremana dugazuzuk, Jose Marirekin? Ona. Pikea ere egongo da tartean, edo? Bueno, nahi apostu bat irabazizian apostua, baina, pikea plaza barrukoa. Ez da, ni badakite, imposibila dela marka hori eitea, kontutan hartuta bakarrik Harria 2 minututa 14 segundotan jasetzezula, eta gu 5 minutu tardatu inutzen, hasi zaila. Jose Mari Olasagaztik gure kaxako plazara ere agertu nahi izan du ba. Bai, Xavier, zorionak gi, lehenguan horren azpiti ninteko marka horrengatik, lan oso politi indek, oso ondo moldatu eiz, lantegi guztietan, harregazuzan etxukun ikusiat, eta, bueno, sasoi erradakak, eta aurrea azeitu berrakak, eta Olasagazti marko ikita usteko saiatu berrakak, eta lanak txukunda ondo iberrazkako handike. Eta, segi hortan. Hirugarren persona nola esan duen, Olasagaztiren marka horiek eta ontzeko lan puska bat oraindik ere egin berko duzu. Be burua bonatzen ona da, bai. Be burua bonatzen du, bai. Euskal pentatloi honetan, azken honetan, Harriak azkenean ez zuen parterik hartu, min hartuta. Parte hartu izan balu, irabaziko zukeen? Zaile. Ezin jakin. Zaile. Ni eta zurin ere duda horretxekin geratuko gara. Zer moduzko aurkaria da Harria? Plazatik kanpoa oso lagun hona dut, eta plazatik barruan ikusteet aizkorandako horrika kontrarioik gabeko aurkari dala oin. Ba, plazatik kanpora gaur ere lagun portatu zaizu Harria. Epa Xabi, toka jo eta kintako gaituk. Telefonoko numeruare, zemaki baten okarrazek gau, bakarriken. Elkarren kontra askotan jaton gaitu, apustu gue jokatu guzkigu elkarrekin, eta guain, pentatuko nausia horra bil, irrati eta telebizta eta lanian. Baina, bueno, honek ekarriko iguelta, urruko pentratona, handi zengo gaitu kara-kara, eta aprobatuko gaitu. Bueno, Xabi, broma aparte, segi ondo eta segi gogor. Aio! Biak zarete Xavier, eta telefono zenbaki jaia iguala dukazu, baten okerra. Bai, numero baten okerra, bai. Adiskidionak, bueno, hori ere handi izango da, ez da? Bai, nik azkenen plazan bakoitza beria eman behar du, eta batek irabazten du, eta beste galdu. Eta nik bi apostu jokatu ditu bere kontra, eta biak galdu. Baina beak ez nire kontra bakarrik, azkeneko urteotan nahi da demostratzen ze kirolari dan. Eta nik uste lehen esan duten aizkoa eta korrika behintzat kontrarioi gabe, eta aizkorane kontuz. Preparatuko balitz kontuz. Kontuz Harriarekin.